Ariketa hau eman da, gero erabiliko ditugu egunerokotasunean erabiltzen diren piezak, honek daukagun bibliografiak erresten duzku ikasle bakoitzari material hau emoten, eta bai ehunekoak, hamarrekoak eta batekoak manipulatuko ditu emaitza ateratzeko. Eta hau erabiltzen dugu asko. Hau da, gu daukagun bibliografiaren material zati bat. Beste zati bat da tangrana. Tangranean beste pieza hauek eman da, arbel digitalean ipintzen dira horrelako irudi batzuk, eta eurak kopiatuta egin beharko dute irudia. Bestalde, erabiltzen duguna izaten da kutxa hau. Hemen botatzen dira, aurretik ikusi ditugun ehunekoak, hamarrekoak eta batekoak, batugaiak, alde batetik botatzen dira, adibidez, bi hamarreko, bi bateko, 22, eta bestalde adibidez, ehuneko bat. Zein da emaitza? Hemen dauke emaitza, hemen ateratzen dana da emaitza.